Maiatzaren bukaeran aipatzen da, ez dago guztiz garbi, egon ditekela Kutxabank eta Espainiako Bankuaren arteko bilera. Espainiako Bankuak aipatzen da, ez dago guztiz garbi, hori ere behartu ditzake Kutxabankeko fundazioak 700 milioi euro erreserbetara bideratzera. Ahalko dute dirutza hori guztia erreserbetara bideratu, kolokan egon liteke haien bideragarritasuna. Nahi duen akasi oraingoan ere. Ba, nik uste dute informazio publikoen arabera hipotesi hori ez dela segurunez probableena. Beste gauza bada gertatzea eta orduan segurunez Kutxabankek eta Kutxek hartu beharko lituzkete erabakiak, baina edozein kasutan erabaki eta irizpide edo eszenario probableena ez da hori. Nik uste dut guk eskuartean daukagun erabakirik edo egoerarik probableena da izango litzateke alde batetik Kutxabankek bere funtzioarekin, bere banku izaera horrekin jarraitzeko aukera edukiko lukela, eta Kutxek euren funtzio soziala eta euren obra soziala mantentzeko aukera edukiko luketela. Nik uste dut, epe ertainera eta luzera hori dela estenategi egokiena, eta hori dela baitare estenategirik desiragarriena. Guk uste dugulako, Euskal Herriak eta Erkidego Autonomoak eta Gipuzkoak behar dutela banketxe bat egokia behar dituzten gizarteak behar dituen erronkei aurrera egiteko eta beste aldetik baita ere behar dituztela fundazio batzuk eta fundazio horrekin obra sozial bat benetan Gipuzkoak garrantzitsu bezala jotzen dituen erronkei laguntzeko eta babesa emateko. Eman liteke halako eszenario bat? Bai, eman liteke. Eta kontuz, zein ematen den hilonen bukaeran, zeren Banko de Espainiak oso erizpide zorrotzak erabiltzen ditu antzeko kasuetan. Baina hortara jungabenik aurrera gotik dagoen beste kontu bat heldu nahiko nioke. Guk, ja, adinez aurre xamargoa zenok, umetan, bai provintziala eta bai municipala, gara hartako Kutxak, nolabait zerbait gurea bezala sentitzen genuen, txiki-txikitatik deno genuen kontu korronte bat, oso gertuko instituzioak ziren. Eta poliki-poliki urruntzen joan dira, poliki-poliki banku pribatu bihurtu dira, eta nolabait pertsonok, herriok, Gipuzkoak, galdu du berea zuen instituzio bat, eta jadanik ez da erakunde finanziero publiko bat. Ez dago kontrol publikorik, ez dago kudeak eta publikorik. Eta denona zen ondare bat, Gipuzkoar guztiok gurea sentitzen genuen ondare bat, eskuetatik joan egin zaigu. Eta batzuk utzi egin dute hori joaten da ez utzi bakarrik, txalotu egin dute. Neri horrek izugarrizko pena ematen dit. Amaitze aldera, Xabier. Bueno, zerbait erreplikatu nahi baduzu hemen, ba... Nik simplemente esan, arlo guzti horretan, nik oso garbi ikusi dut, ezkerra abertzaleak, kasu honetan ezkerra abertzaleak, hartu nahi izan du Kutxaren kontrola, Gipuzkoako Kutxaren kontrola, eta ahal izan ezin duenean hori egin, orduan jarri du estrategia politiko oso zabal bat eta oso luze bat, Kutxaren eta Kutxabanken irudia zikintzeko. Baina kontrol politikoa galdu zuenetik, ez lehenago, ondoren. Eta nik uste dut hori, oso islada garbia dela ezkerra abertzaleak zer tipotako politika publiko egiten dituen. Kutxabank kontrolatu ezintzuenean, orduan kakazten saiatu da. Ez dugu inoiz eskatzen kontrol politikorik. Eskatzen dugu kontrol publikoa. Ez da berdina, eh? Ez da kontrol politikorik nahi. Nahi dut kontrol eta kudeaketa publikoa. Denona izan dedila, garai baten alazen? Gu behin ditugu bi proposamen batzar nagusietan, arlo horretan, patronatuko partaideak Gipuzkoan batzar nagusietan izendatu izatea, eta beste aldetik baita ere saldu behar balien bazegoen kantitate ekonomiko eta zio kopuru bat batzar nagusien eskutik eta foru aldundien eskutik hori erostea, eta bi proposamenetan ezkerra batzarak ezazkoa eman du. Horrotziko dugu.